Bida, kanpai izetu. Kanpia izetu lehenengo, bale. Bigarrena, hori mariposi. Gazen pasuen. Gazen pasuen emon. Besterik ez dago esata, Bai. Gero, nik ito beti lehenengo goiko zue probau. Izetu gazaltzen bat ondo ero gazia. Bale? Hortxe ukin, bat. 15 segundo. Segundu, bai. Gatza solteu. Solteu. Esan duzten berak, egiten dara hortan ziren, gaza formulekela, luzero doble egin monduzkero, bolsas de gas. Gatzera, hortxe. Gatzera beste 15. Birritzen 15 segundo. Gaza ondo heltzeko. Solteu, hirugarren nien, izetu bilek ez dakit, Ez izetu bilek, Aixetu dugu, ustuzu? Segiduen izetzen dau. Segiduen, bale? Itxaron bida 15 segundo, Tanda biken... tanda biken. Hirugarren nimoa, hiru tanda 15 segundu itxean bidea. Hiru tanda, hirugarren nidea emon metxeruaz. Bale, Deixetute, bale? bale, Oinea, egiten zu, da martza. Bale? bale. Oin, gaza badakigu dagoena ona ondo. Bale?